posible. Bai! Hasi da beraz bigarren txalda. Lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Pedreña, hirugarrenetik Hondarribi, laugarren kaletik San Juan. Hauen artean atzo Urdaibaik markatu zuen denborarik onena. 21.06koa, Pedreñak 2 segundo gehiago, Hondarribiak 4 segundo gehiago, tarte txikia hor beraz, urrutiago San Juan atzo 21 eta 29ko denbora markatu zuten. Hor dira Jose Manuel Franciscoren gizonak. Laugarren estropada du jarraian, Urdaibaik tripulazioa errepikatuz. Jose Manuel Franciscok konfiantza eman nahi dio kuadrilla honi, eta naiz eta atzokoan estropada borobila ez zutela egin, berak esan du txurro bat egin zutela. Hala ere, hortxe dira berriz ere mutil hauek. Arego patroi lanetan, hankeko lanetan Fernando Rua eta Jon Albizu. Eta GPS-a markatzen digu, Hondarribiaren hasiera izan dela borobilena. Segundutxo bat Urdaibairi, 2 segundora San Juan, Pedreña 3 segundora, Hondarribiaren branka ikus daiteke pitin bat aurretik. Eta hemen txeda orain Pedreña. Ángel Gómez prestatzaile. Gaur bere burua ordezkoen tostara bidali du Ángel Gómezek. Eta 3 aldaketa guztira, Carriles eta Kanore kanpoan dira, Gabriel Bedia, hankeko bezala, titular bezala gaur istriborretik, barruan dira baita ere Ansorena eta Kasuso, eta Ángel Gómezen tokian aurreko lanetan, Jose Fernando Urruti ari da gaurko honetan. Urdaibai eta Hondarribi aurretik, San Juan 2 segundora, Pedreña 3 segundora ora. Badu kuadrilla Pedreñak, badu kuadrilla, baina ezin du salto handi hori eman goian hor erregulartasun bat lortzeko. Pedreña beraz bigarren kaletik, hirugarren kaletik Hondarribia dugu, aldaketarik gabe atzoko gizonekin. Hori erabaki du Mikel Orbañanozek. Itin bat triste ziren Hondarribiarrak atzo bigarren luzean ez zutelako asmatu norabidearekin etortzerakoan. Eta segundu asko galdu zituztelako, baina gero bai, laugarrengoan asmatu zuten eta hobeto moldatu ziren, ea gaur zer egiten duten Ama Guadalupeko atrainerukoek. Urdaibai eta Hondarribi estropadaren buruan, San Juan bira, Pedreña Laura. Eta abisua, Urdaibairi, epaileek emandako abisua. Zerbait egin dute hor hurbildu edo epaileari kasurik eginez. Eta laugarren kaletik San Juan ari da, Igor Makazaga, prestatzaileak gaurko honetan erabaki du atzoko gizonak berriz ere lanean ipintzea. Endika Perez patroi lanetan, hankeko lanetan Carlos Mendizabal eta Aritz Alfonso. Hondarribi eta Urdaibai aurretik, San Juan 2 segundora, Pedreña Laura. Diferentzi txikiak ikusten da horre lehia, lehenbizko luze horretan parekotasun handia dagoela, eta horre ez du gauzak jatzen ari direla Urdaibai, Hondarribi Urdaibai lehenengo posturako buru hartu nahian, Urdaibai lehenengo kaletik, eta Hondarribi hirugarrenetik ez. Hor dira San Juango gizonak, momentuz Urdaibai eta Hondarribi estropadaren buruan, San Juan oso hurbil 2 segundora, Pedreña Laura, ontzi hauen artean Urdaibaik atzo 2 segundos hartu zizkion Pedreñari eta 4 Hondarribiri. Urrutiago eta 3 San Juan izan zen. 120 metro besterik ez, hortxe da bien arteko lehia. 80 metro orain. Igor Makazagaren azalpen batzuk ere baditugu grabatuta eta maniobra ostean eskainiko dizugu hori. Hor da Hondarribi. Hor da baita ere Urdaibai. 4:39, Hondarribirentzat segundu bat gehiago Bermeokoentzat, maniobra zabalagoa bermeotarrek. 3 segundora San Juan, 4 segundora Pedreña. Eta
Bigarren luzeari begira nahiko parekaturik Hondarribi eta Urdaibai, segundo bat Hondarribiaren alde, orain bi. Bai, lehenengo ziabogorretan, lehenengo kaletik horre Urdaibai ziaboga txarre mandu, eta laugarrenetik Pasaidon Ibanek ere bai, ikusi da nola zabaldu dien bi, bai, oain ikusten du errepikapena, aurrekoari arrauna ies egin dio, eta horren ondorioz ontzia jun eginda eta zabaldu eginda, ez? San Pedro lau eta 18 demora markatu du maniobran, Hondarribik 49, Urdaibaik 40. Beraz, orain Bermeotarrek hartu dute burua, segundutxo bat Hondarribiri, lehen kale horretatik San Pedro aurreko txandan oso ongi moldatu da eta badu bere aukera Urdaibaik. Hemen duzue zailkapena, lehen ziabogako datoak kontutan hartuta, bitxandetakoa kontutan hartuta, eta berriz orain Hondarribiak hartu du olatua, Hondarribi Urdaibai, Urdaibai Hondarribi, Pedreña Saspira, San Juan Amarrera, momentu ona, oraingo hau Hondarribiarrentzat, 4 segundoko errenta orain Hondarribiarren. Bai, olatu bat bestean atzetik hor dago, gora bera, agian Urdaibaik ere lehenengo kale horretatik hartuko ditu olatu batzuk hurbilduko dira, eta horregatik hor bajepesak segundo dantza hori, olatuan arabera, ez? Eta orain bai, bagoaz lehen grabatutako hitzoiek zuei eskaintzera, Juan Alegorburu lankidearekin hitz egin du Igor Makazagak, San Juan darren arraunlari eta entrenatzaileak. San Juan orain 4. tokian da, Pedreña 3. kokatu da, aurretik Hondarribia eta hemen Igor Makazagaren hitzak. Bai, hasieratik ez gendun arraunketa aurkitu, eta batipat, karakter eta bizka txispa falta handia izan gendun, eta, oso gogor entrenatu dugu azkeneko 10-15 noitan, eta lana ona ina dago, eta hori badakigu, baina hori gero uretan eta estropadan atea barra dago, eta atzo ez gendun atea, eta aber gaur ateatzea bakaun. Espainiako txapelketatik kanpo geratu direnentzat hori askotan komentatu izan da. Batzuk diote ona dela ritmoak eta hartzeko eta entrenamentu onak egiteko aprobetxatze egun horiek, baina nik uste dut gehienek nahiago dutela lehiaketa Baserri. Lehiaketak beti beste puntu bat ematen dizu. Bai, lehiaketa dudarik gabe da entrenamentuiko nena, ez, eta hor dago lehiakortasuna, zure arerioa, zure aurkariak bertan, eta astero hor kokatzean nontzauden, eta 15 bat egun estropadik egin gabe, pixka bat lasaitze puntu horrekin txispa hori galdu egiten da, ez? Oso ongi orain Hondarribia eta Pedreña ere kokatu da Urdaibairen parean, Bermeotarrentzat asteburua ez doa ona, eta Jose Manuel Francisco izango ditu orain burua uste bat, baino gehiago apustulatza egin zuen kuadrilla aldatuta, oreka lortu zuelakoan zegoen, baina gaurko honetan ere lehen kaletik joan arren ezin dute Hondarribi badoa, Pedreña 2. sortzira, Urdaibai ere hortxe da, San Juan Amarrera. Hondarribiarrak ongi ari dira moldatzen, beti izan dira trebeak horrelako egueretan. San Juan ere errekuperatu da, eta atzetik doazen 3 ontziak 8 segundora ditugu. Herrikoteraren erreferentzia oso adirazgarria da. 2 trainerutako errentarekin Hondarribiko berdeak. Bagoa Zama Guadalupeko ontzira. Lan erditan lehen San Pedrok 9 minutu eta 54 segundoko denbora markatu du. Orain berriz Urdaibai zerbait errekuperatu da, 2. tokian. Baga batzuk aprobetxatuz. Aurretik Hondarribia. Olatuak hartu ezinik Pedreña, oraintxe dute Kantabriarrek aukera. Hemen dira Urdaibai eta Pedreña. Aurretik Garbi Hondarribia. San Juan 4. 11 segundora. Bai, hor luze erdian pasaitarrak izan dute horre bate oteko aukera hori, baina zertxo bate atzeago orain, Garbi ama Guadalupekoa traineru aurretik. Eta demorarik horrena markatuko dute gainera, San Pedrok 9 eta 54 markatu du, hauek 9 eta 18. Urdaibai 2. 7 segundora. 3. Pedreña 9.
San Juan amabira. Eta aurretik Hondarribia orain garbi, bigarren